uda opor garaia bada ere, batzuk ez dugu gure bete beharra alde batetara uzten. Eta jai egun batzuk banituen ere, Bizkaiko kostaldera etorri nintzen. Lekeitiora zehazkiago. Bertan, beranean te asko izan ohi da. Eta askok, itsasoarekin duten harremana garai honetan soilik izan ohi dutenez, beraien peskizan izan nintzen. Halako baten, kartel batek harridura sorrarazi zidan. Kalean baitzegoen itsatsita, eta kalera jartzen baitzuen. Nolatan kalera iragarri kalean, zertzegoen guzti honen atzean. Eta peto hori fosfo horiek zerote ziren. Misterio argitu beharra zegoen. Sokorriz panzara ba. Bai, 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 bai. Nahi zonea, kartel batzu jarraik eta horbentik guztituko lan jendea, txaleko reflektantea egin. Bai. Zer da guztia, ozea antolak izuteo? Bueno, ba, da... Kalera ikusi eta denak kalera eta behar dela, oze? Kalera, kalera tera gara, kalera martxan. Eta, bueno, hemen kalera martxa hontan aldarrikatzen ari gara, preso guztiak kalean egon behar dutela. Ba, holako martxa matezen, etzen, noin dela... Berroi urte hola, zerbait den aitona tea zela eta bai. Ba, tamales gatazka politiko honek bere hortan jarraitzen du eta presoak oraindik naiz eta preso berdinak ez izan, baina presoak barruan jarraitzen dute. Orduan presoak askatzeko beharra daukagu eta hori aldarrikatzera etorri gara. Hor batzutan termina, ez? Kalera, etxera, etxera, kalera, nola azkenean etorri dute. Kalera. Gu ere kalera atera gara hori aldarrikatzeko. Euskal gizartea kalera ateratzen ari gara, presoen kaleratzea eskatzeko eta presoak kalean behar ditugu gero aurrera pausoak ematen segitzeko. Azken finean herri honek askatasuna behar du. Baina aurreko zikloa izteko presoak kalean behar ditugu. Zerban gu kalera, presoak kalera, eta denok kalean segituko dugu tipitapa. Eta tipitapa, baina no haino kumozat ibiltzen dugu? Ba, tipitapa lakuntzaraino. Lakuntzaraino? Bai, atortxurrok ospatuko dute, aurten, han, berrogei. Hogei garren urte horrena da, atortxurrokekoa, eta han, testigua pasako diegu. Bai, bai, igual animatuko nahiz, ez? Jola, bide bat ez zela aldarrik apena eta gero kontzertuak eta hala ikusteko. Jakina, etorri gurekin. Bai. Baina, bueno, piura horrekin, igual zapatillak eta aldatu beharko zen ikuske. Bai. Ez? Peto hau utziko izu behira. Bai. Peto ederra daukagu. Bale, ba. Peto hartuko eta zapatillak aldatu. Zapatillak aldatu eta zatoz. Laster atako gara. Bale, ba. Ba, venga, ba. Ondo funda dira. Venga. Bale, adio. Adio. Ba esan eta egin. Lekeition martxakideekin batu eta bideak eramango zigun lekuraino joatea erabaki nuen. Hori bai, asteko eta behin, janzkera zaldatu beharra zegoen. Bai segurtasunagatik eta baita funtzionaltasunagatik ere. Kalera, barrokalari kalera, iren garraren beharra dinagu, gure garraren ipamera. Lekeitiotik ondarrurako bidea kosta zain da ederra, gustura igaro genituela ordu batzuk Lea Artibai inguruetan. Eta hain gustura jendearekin, ezen azkar igaro zitzaidan denbora ondarrura iristerako. Eta ondarrutik debara, eta debatik etaria. Honek, pinta ona zuen.